Zunda ondo, nik espero nuen gehiago jentia, baina etorri dira mila eta ondo da nik neukan asmoa bete eta ikustea fotoia iztenena, baina pizkat hor. Isa, ¿verdad? Zuk badakizu ni bertara naiz, bertara eta nik nire gauza zen pizkat jentiari ikusteko fotoan aztelena, nire historia bere katedrala, eta gero, egelan handora joateko jentia eta ikusteko pizkata. Hemen komentadua envejecimiento activo es gero participación, voluntariado eta asocialismo horrek guretzat importantia dira. Dakargu asmoa pixkat gu partizipatzeko honek autoridariakin da politika de mayor etxeko pixkat. Ez etortzeko politika emonda da guk pixkat egotea horre foruetan. Zure gauza dakazuela? Ni dakat esperientzia egintet urte asko udaletxean, da badakin jogeatzen bade. Pixkat agrupau horrek zentro sozialaz, hogares de jubilao eta horrek pixkat agrupau egin atibidadiak konjuntuan, da hori da gure pixkat lorna. Kopiatzeko pixkat, igual Ibarren etxen duen zumba, eta Bergaran etxeko zumba, eta Donostian etxeko beste deusa bat, eta hori da gure. Ni beti da martxan, egunero martxan, pixkat mendira joeten naiz, pixkat mendira, eta gero denporia dakaten nean, sartuta hori deusa.